Haupa lagunok, ongi altzarete, gaur anitzelen denok aspalditik, orain urte askotik ezagutzen duzuen neskaba datorkigu. Goenkaleko Leonor esaten baldin madizuet, denok ezagutuko duzue, askotan ikusi izan dugulako, hainbat eta hainbat ataletan, baina haren atzean dagoen neskak, honek bai dituela hainbat eta hainbat aurpegi. Ainhoa Aierbez ari naiz, aktorea da, kantaria da, neska irekia eta maitagarria da, eta gaur Ainhoa Aierbe ikusiko duzue. Mila ertzetatik begiratu eta ezagutuko dugu. Hau guztia, 3 minutu barru, hemen, anitzelen. Dizuela, segizalarru. Bere baitan, bere izgarri oso ezoikoak biltzen dituen euskal antzezlerik baldima da, gure gaurko konbidatu duzu, hain segur. Lehen aldiz pantailan agertu zenean, Euskal Herria gelditu egin zen. Jotama gelditu ginen denok, han pantailari begira geunden milaka eta milaka ikusleok orduan. Baina, hori baino askoz gehiago da, antzezle zein abeslari gisa, eta zer esanik ez horien barnean dagoen pertsona. Gaur, hemen, anitzelen, Ainhoa Aierberen 11 aurpegi. Asteratoa gaurko gaua, ongi etorri denoi. Gure jaia zuena da, denona sormena. Argiak piztu hori largia, izarrak hortxaurre. Datorrela gure artera, Ainhoa Aierbe! What good is saying? Gabon, Ainhoa! Gabon! Adiós, Javier. Eixeri lasai. Ai, Hor ikusi zaitut, zer jarri duzue? Ni hemen gogoratzen hau. Enuen espero, Hau bai izan dela sorpresa. Hainbeste gauza egin dituzu? Bai, gauza batzuk egin ditut, bai. Bueno, hau lehenbiziko ez ustekoa izan da, baina gaur asko ditugu prestatuak. Espero dugu zure gustukoak izango direla, atseginak gertatuko zaizkizula, eta kezkarik ez izan mintzat, Ainhoa. Vale. Hau dena maitasun handiz prestatua dugu eta. Seguro. Bueno, aizu, ageri duzu, oporretatik zatoz. Bai, oporretan ibili naiz. New Yorketik etorri berriak zarete, senarra eta biok. Bai, bueno, senarra eta biok, eta lagun batekin joan gara, Hiru joan gara. Eta gustatu altzaizuen New York? Bai, asko gustatu zaigu. Bueno, dana oso sondia da, baina, bueno, leheno komentatzen aritu naiz, ez? Azkenen, sorpresa gutxi hartu dugu New Yorken. Dana azkenen pelikuletan ikusita daukagu, eta... Baina, bueno, egia esan, dana aurrez aurre ikustea asko ze impresionantegoa da. Bueno, Asierrentzat, senarrarentzat, aldaketa ikaragarria. Himalaiatik New Yorkera. Bai, justu, bera etorri zan, eta handik pare bat egunera illa alde ingendun. Eta aklimatazioa New Yorkerako ez alda behar? Hori berak esan beharko, baina ez da behar. Ez, etxera etortzeko ja aklimataziorik ez da behar, eta gero porretan joateko horretara horrela oitzen da bat. Beno, zu Ainhoa, antzezlea zara, kantaria ere bai, jende askok Goenkaleri esker edo Goenkalen bitartez ezagutzen zaitu, gehienek behar bada, hori da ezagutarazi zaituen lehioa, baina gaur pentsatzen dut ez, badakit, ikusle bat baino gehiago harrituko dira zure ibilbide artistikoaren beste hainbat adar ezagutzen dituenean. Bai, igual bai, ez dakit. Nik uste asko harritu egingo direla. Zuk ez alduzu sentipen hori, alegia, jende askok ezagutu arren profesionalki zenbait gauzatan behintzat nahiko ez ezaguna zarela? Profesionalki, bueno, ez dakit, egia da, gehienok
gehienek ezagutzen dautela Goenkarengatik. Eta behar bada, karo, egia da, beste gauza asko egin ditu dala, baina nien naiz oso konstiente ere jendeak zer ezagutzen duen nitaz. Batzutan harritu egiten naiz. Nik pentsatzen duena, baina ez ja bakarrik arlo profesionalean. Nire gauza pertsonaletan ere jendeak badakizki hainbat gauza. Bai, Batzutan horrela iruditzen zait, ez? Igual kalean egiten diate alako komentario bat, eta nik ez dakit nondik. Euskal Herria oso txikia da, eta azkenean nik ezautzen duten besteak ezautzen dut, iristen dire gauzak, orduan gero ja arlo profesionalean zer ezagutzen duten, eta zerrez, ez dakit egia da, nik badakitela ze gauza de jente egin ditu dala, eta behar bada jende askok ez dakiela, ez? Eta horrek ez dizu frustrazio puntu batera egiten? Ez, nik egiten dudanarekin oso pozik nago. Nik disfrutatzen dut egiten detenarekin. Gero beste jakitea edo ez jakitea berdin zait. Hombre, ikusi dutena, nire lana ikusten dutenek ura gozatzea, hori gustatzen zait, baina ezagutzen ez badute, bakoitzak bere aukerak hartzen ditu, ez? Zer ikusita zerrez, bueno, ala hobe, ala hartzea hobe. Bai, nahiago dut horrela hartu, bestela, gogorra izango litzateke. Bueno, lagunok, hona hemen, Ainhoa Ierberen bizitzan arakatzen lagunduko diguten, 3 elkarrizketatzaile trebe eta ausartak. Maria Kruxan, Iñigo Larrinaga eta Edurne Garmendia. Gabon, Maria. Gabon. Gabon. Segundo. Gabon, Edurne. Gabon. Edu. Segundo, Gabon. Gabon. Bueno, denak ezagunak. Bai, oso pozik nago, oso aukera polita indezuten. Bueno, Edurne, zurea lehen hitza. Bai, egia esan guk aspaldi ezagutzen dugu elkar, baina ibili naiz bazpare sarean eta saltxeatzen. Ai. Eta gauza bat eta zohartu naiz. Oso parte hartzaile aktiboa zarela bai sare sozialetan, Facebooken, blogak idazten. Ez dakit hori egiten duzun, 4 haizetara zeure burua zabaltzeko, promozio gisa. Egiten, jarraitzaileekin Edurne? blog bat duzu. Facebooken, nik ez dut perfilik, Facebooken. Ez alduzu. Xabierrek badula. Oso atzera zaude. Bai. Twitterren ez alduzu? Ez, eta Facebooken badu. Nazioarte mailako laguna dituzu. Kontuatu zea? Ez, eske behitu. Facebooken badaukat perfila esaten da. Badaukat, baina ez naiz sartzen, oso gutxi sartzen naiz. Bueno, managerren bat edo izango duzu horri jarraipena egiten dion. Ez, eta blogarena lagun batek egin zidan eta nik ez dakit nola sartzen dan. Ez naiz inoiz sartu. Egiten duzu Google? Google, Ainhoa Ierbe. Segituan. Baina nik hori ez dut egiten, Ainhoa Ierbe nire txan dago. Imagenesi emanezkeo Googleen, bueno, orrialdeak. Bai! Begiratuko Pilo daude zureak, Ainhoa, bai. Bale, baina badakit badaukatela blog bat, baina nik ez dakit sartzen, bueno, eta ez naiz inoiz sartu. Bueno, beraz, hor, sare sozialetan oso aktiboa zarela. Esan duenean, atera zaizun algara hori, zinezkoa izan da. Bai, pentsatzen un brometan ari zinela. Baina, bale, eske hori badaukat, arrazia daukat blogaketan. Zabala egin dut, bazpare serioa zen edo brometan zen jakiteko. Orduan, ez zara batera aktiboa. Ez zaite gehiagik gustatzen ordenadorean ibiltzea. Inigo, ekin. Ia, Ainhoa, ezagutzen zaitxugunok badaki hau bidaiari amorratu zazela, ez? Nueva York, Amsterdam, Berlin, Itali, eta bar. Baina, jente gitxiri daki, oindala gitxi hartu osun saletasun barri bat. A ber. Taroteko kartak irakurtzi. Ia, konta iguzu, Amsterdameko azkenengo bidai hortan ze iragarri zeuntzen zeure bidai lagunen? Ez, horretan enaiz hartu behar. Bueno. Ez behitu. Guk egin den Maria gurekin etorritakoa da, danak elkarrekin junginen, eta esan genuen, Amsterdamen gertatzen zana, antxe geratuko zala, eta ez dizue kontatuko Amsterdamen zer egin genduen, eta kartek zesan zuten ere. Baina niri irakurri ostezu eta nahiko fini bili zinen. Bueno, baina badak ez duzu oso ondo zaute zaitu dalak, asmatzen dutela nik. Beraz, ezin dozte zuzan ezer, ez da krisialdi honetatik atera bigazen? Aterako gara. Bai, krisialdi honetatik aterako gara, ez dakit noiz, baina aterako gara. Bizirik? Igual gu bizirik ez, baina beste batzuk bizirik jarraituko dute ateratzera. Maria. A ber, Ainhoa. Bueno, zu jendeak ongi daki noski, baina zu Goenkalen itxaso zara. Leonorren iloba,
Eta, hainbat eta hainbat lan ordu partekatu dituzuenez, ongi ezagutzen duzu, hala ere, pentsatzen dut, jakin minen bat izango duzula, eta galdetu jozu nahi duzuna? Bai. Bakigu asko ustain esatzula bidaiatzea, sukaldatzea, bestea, saletasun asko akotzula. Eta imagina dezagun, ja bizitza egina daukazula. Ez daukazu zertan lan egin beharrek, ez? Eta orduan, asmatuko zenuke lan egin gabe bizitzea, edo zure bokazioak elizuke utziko, ez? Zein da zure lema? Bokazioak ez dakit utziko lidaken edo ez, baina uste ez nukela asmatuko lanik egin gabe edo zerbait egin gabe. Lana ez dakit, ze lana azken finean beti da diruaren truk eta orduan responsabilidad ez dakit. Baina ezer egin gabe ezingo nuke, ez. Eta pentsatzen eta azkenean, lanen bat hartuko nukela, ze azken finean eri aktore izatea gustatzen zait eta proiektutan sartzea gustatzen zait. Ikastaroak egitea ere bai, ez da? Ikastaroak egitea ere gustatzen zait. Hori egingo nuke, Edurne. Bai, Inigoren arira... Bauzu sorgin aire bat, Bai, badaukat. Bai, igual. Ez dakit hori hona dan ala ez, baina igual badaukat. Lehendabiziko galdera txandaren ostean, aska itezen, nonbaitetik asteagatik, txikitako Ainhoa ezagutzen. Nor ote zuen ondoan urte haietan? Besteak beste, ondorengo neska txit dotore hau. Lehenengo aldia esan zula behar izan naizula aktore edo hori izan zen telebistan ikusten eginean Sonrisas y Lágrimas pelikula. Eta abesti hori izala eta behak esan zuen. Nik Froilan izan nahi dut. Kantante, aktriz. Aitak, hoi nahi baldin badizu, hoi intzazu. Ondoin, baina hoi intzazu. Eta zure desi hori jarraitu. Eta amak, baina horrek nola emango izu ogibidea, ez? Amak eskatuagoa. Zerbait ikasi barko dizu, zerbait egin barko dizu, hortaz ez da inor bizi. Natatze izan zen agian nire ustez, antzeslan zaiena berarentzako. Hasiera-hasieratik ez zuen pertsonaia hartzen, eta ezin zion aurre egin, etzan moldatzen. Eta hemen egon ginean, bere antzeslana, 8 baldin bazun, arratzaldeko 8, hemen ordu bitan ensaiatzen. Nire semea ikusle bezala, kartoizko kaja batzu jarri, musikako txian, eta beha antzesten, pertsonaia ateatzen. Eta lana hartzen du serio, eta nire ustez oso profesionalona da. Baina Ainhoak dauka beste bizitza bat, eta horren garrantzitsua edo gehiago. Eta bere bizitza da, bere familia eta bere lagunak. Eta da oso eskuzabala. Lagunekin dena ematen du. Jakin dezazula, naiz da gure goraberak izan, beti gorakoak gehiago direla, eta piloa maite zaitu dela. Nork ez du goraberarik izaten senideekin? Ni goraberaz bezatitut nire izpakin, baina, nire izpa izan da beti, eta, Edurne kaina ezautzea. Nere kintakoa da. Berak medikuntza ikasi zuen ikazetaritza, baina gutxi gora bera leku berean bizi ginean, Bilbon. Aitziber, beraz baino 2 urte ezarragoa. Bai. Eta bera zer da, ez bisen idezate besteik ez. Bera, ezakit medikuntza eta zure profesioa nahiko aldea badao, ez? Irutzai kontrasterik badaola. Bata faranduleroa. Eta bestea serioa, arduratsuagoa. Arduratsua bada, eta, serioa bere lanean etorrela ere bada, baina gero beste aldea ere badauka, Badakit. Baina behar bada, bakizu ze pasatzen dan? Nik uste nahi zen... Etxean, gurasoen aurrean, ez zein da bakoitzaren rola? Bera arduratxoa da. Bera arduratxoa da itxuraz. Esate, gurasok zehozer agintzen baldin badute, beak baiezkoa esango du beti. Nik esango dut beti ezezkoa. Baina azken zenek egiten du? Nik. Aitziber barkatu. Ez, Aitziberrek ere bai, baina berak ezberdina da. Bere nahiak oso garbi dauzka, eta bere bidea oso ondo jarraitzen du. Ez dakit, azkenean... Zu erogoa zea. Nik ere badak gutxo gora bere zer nahi deten, baina... Ez berdina geha, ni rebeldegoa naiz aurpegira, eta bera, esaten du, egingo dut, baina egingo dut nire martxan, nik nire deten moduan, eta nik, ez dut egin behar ez dut, azken namak esaten du moduan, hola seiten dut. Horri heldute pixkat, naube kuskusiatzen ibilinaz interneten. Baina gauza politxe datoz, benetan. Eta zure blog horretan, honako esaldi badator, baina politxe da. Beira, neure airera bizi naiz.
airean neure buruari ematen diodana. Airez egina bainago. Beraz, Aitziber eta zu oso ezberdin ezaze. Zu airez egin ezaz eta Aitziber lurrez? Hori ez den nik idatzi. Hori idatzi zuen Patxik. Bai. Nire lagun bat. Baina, bueno... Eta, behar bada badi joakit ez dakit, baina bere hitzak dira. Ainhoa Ierberen blogean sartzera konbidatzen zaio. Bai. Eta behar bada, ez dakizizun gauza jakingo dituzu. Bai, baina, bueno, hori badakiz. Ez da bilaino kerre. Orduan, galdera zan, Iania irean naizen eta... Eta Aitziber lurra. Igual bai, Aitziberrek askotan jarri dizkiteri oinak lurrean. Beira, txikitan, batzutan, bueno, ni oso ameslaria naiz, eta nire fantasiak dauzkat. Ameslaria, ere bai. Baitare. Eta nire fantasiak dauzkat. Eta iritsi zen momentu batzutan enekila. Benetan, ametsa kontatzen nituen, edo egiak kontatzen nituen, eta hor txenokan Aitziber ondoan, haino ez, hori... zure ametsa da. Eta beste esaten, ez, hola, egitan, Ja, azken... Baina, nahasteraino? Bai, nahasteraino. Izan un bolara bat, baiet. Eta hortxe, neukan Aitziber beti izan dut ondoan, niri oinak lurrean jartzeko. Bueno, ez da bile Patxi ordu nahi oker. Ez, igual, ez. Okerra ez da bil, baina ez dutela nik idatzi. Bueno, baina esaldia polita da. Oso polita. Oso polita. Eta oin hori esan dozula, txikitan, ez? Zelakoa esan zure harremana, zure izpakin zegoen, bueno, askotan iten dozu berroa zure izperi buruz, eta ondo, eta txikitan ze? Nik beti maitatu izan dut aizpa pila bat, eta, karo, berazan zarrena, orduan berak egiten zituen gauzak nik egin nahi nitun. Baina, karo, berak dana egiten zuen ondo. Eta nik ez. Eta nahi nun berak bezala egin, adibidez, behar zeuken, bakizuen nola izaten dira motxilita horiek pijama sartzeko eta horrela. Behar zeuken txakurtxo bat, nik neukan tigrea. Eta behar beti sartzen zuen hor bere pijama, eta zaintzen zuen bere txakurra. Hori gure asko zan, Guk bagenon. Eta, nire tigrea zeon begiri gabe, zer gabe, etxo polbo. Eta Aitziberrek egiten zuen arekin lo, hitz egiten zion da nik ebai, tigraritzein behar diot, eta ezin nun, azkenen botatzen un tigrea lurrera, zapaltzen un, nahin, Gero begiri gabe ongo ez da, ba? Bai, hola zeon etxo polbo, eta berea beti oso ondo zein duta, eta nik beti egin nahi nun berak nahizuna, baina berak egiten zuena, ez berak nahizuna, berak egiten zuena. Baina, bueno, liskar asko egiten genuen ere, bai, errita asko egiten genuen, bai. Gauza gehiago kontatuko bizkizuke, baina behar bada asko luzatuko nahi. Zenba gauza jakin behar ditugun. Ikusiko aldugu Goenkaleren, lehenbiziko Goenkalearen kareta, benetan kareta historikoa da, denon gogoan itxatxita geratu dena, eta orain berritzean eragingo digu zirrararen bat. Ez dakiro Goenkalen lasanaiak bizkarturik daude. Ai, zenolako garaiak, Jolin, nik ez dakit zergatik aldatu duten kantua. Niri gustatzen zitzaidan pila bat. Kantua ederra da, Jesus Mailopetegik bikain kantatua. Eta aldatu zutenean kristanpen hartu nun, Eta asko hartu zuten. Baiet? Danak lotzen gendun Goenkalerekin. Ez ondorengoa, eskasa zelako, baina... Lasanaik, orduan. Hoi ba? Aldatu beharra zeon. Baina pena ba, ez daki, baina danak lotzen gendun hori Goenkalerekin. Goenkalen azkenen orain ere, zintzuk geratzen dira hasierakoak. Inigo? Beste inorez da geratzen. Eta, orduan igual ze aldatu beharra daukau, ez da, Goenkale asko aldatu da, ez dakit. Bueno, hasiera hartara karetaren bitartez itzuli gara, baina orain iraganean murgilduko gara. Jaun Andreok, adi orain, ikusi nahi alduzue, gogoratu nahi alduzue, Euskal Herria arri eta zur utzi zuen momentura. Bueno, koka gaitezen hasteko, denboran eta espazioan. Arralden gaude, Boga tabernan. Bertan dira, Maria Luisa eta Jose Mari, senarre emazteak. Eta halako batean, atea ireki da eta erabateko lurrikara. Atlantikoaren beste muturretik, Bogako senarre emazteen eta arraldeko bizilagunen egunerokotasuna astinduko duen neska gaztea dator.
onatx. Zabali jarrita, beste honizardiak egindako diruak kontatzen, noski. Bai? Zer nahi duzu? Jose Mari? Leonor. Leonor! Mi amor! Ay, pero que guapote. Eta zu, buena visita izango zara. Jose kasko hitz egin dizut, buena visita, la brava. Leonor nahi. Zedazte danak, Izan zen egun bat, pitu. Oain, hauek igual ez diat sinestuko. Baina, nemakin dana superrondo ikasia. Superrondo, egitan, testu guztia, eta gainean, etsaiatu nuen, nire lagun batzukin, Madrileko lagun batzukin, nirekin ikasten zutenak Madrilen, ondartzan, eurek hitz egiten euskeraz, eta haiek pasatu ziaten testua, hola, ondartzan etxu ginen, bai, ondo egin behar, eta, eurak pasatziaten. Egin ditu nire mugimendu guztiak, sartuko naiz, orduan area jun, nire burun, klaro, gero ara iristez dea, dana txiki-txikia da, pentsatzen zuen baina asko ze txikigua, moitzen zaituzte, hemendik ona eta hemendik ez moitxu horreaino, eta esaldi joan beharra ukazuta, bai ama, eraba galduta, baina, neon, hola, eta ensaion gainea, hau iriki eta ekipo guztia izan parrez. Zuki, karo, izango zure azentuarekin. Karo, azentukin, hola, ez zuten espero. Eta dana parrez hasi zian lotxa bat pasanun, eta izmendik, baina hori ona da, tal, kual, ez dut inoiz astuko egun hori, Eta hasierako garai haiei helduz, batzian Goenkalen eskarmentua handiko aktoreak, hor ikusi ditugun Mikel edo Kontxu, eta gero hasi berri batzuk, ze Goenkale izan da beste urrengoetarako arrubia, eta izan da. Kamaratzea zuen lana baino harremana, nola zen? Taldeka, adinez, antolatzen zinaten, veteranoekin, hasi berriekin, estrak eta figuranteak aparte ibiltzen zian, zuen, hainbeste ordu elkarrekin asko, kafetegian, asko ensaio gelatan. Kamaratzean nola zen zuen harreman hori hasieran? Beitu, niretzat harrigarria izan zen, ensaio gelan ez, atxeden gelan, kafeteria. Elkartzen ginean, guk orduan, orain badaukagu mai bat bertan eseri behar duguna, baina orduan eskatu iten zen duen eta eseritzen ginean nahi gendun tokian. Duzi esertzen zen batuta. Arraro esan jendea banatzea, ez zan banatzen, ez adinez, ez ezerrez. Gero igual, baina hori gaur ere, orain ere gertatzen da. Zenekin tokatzen zaizun lan egitea, orduan da, harremana estuago daukazu, eta orduan haiekin otentzea gehiago edo, baina, ke ba, mundu guztiak. Veteranoek ez zuten nola, aparte... Ke ba, gainani, behitu norekin hasi nintzen, Mikelekin eta Kontxukin. Niretzat erronka, hola ere bai, esatez, ostras, hauekin ondin beharra dago. Eta alderantziz da, ondu ziaten, nik gehien egin nun Mikelekin lan, eta beti esango dut, izan da nire irakasleirik handienetariko bat. Eta gehien berarekin egin nuen, eta jo beti eskutik, illa. Nik telebistan ez nuen ezer egina. Eta berak lagundu zian, alderantziz, eske lagundu zidan pila bat. Eta Inoa, horre ikusi hon irudixetan, etorri barri zinen Madriletik, ez? Resaten zen gozanik ezten, bertako Madrileko interpretazio eskola baten. Asko kostu jatzun Euskal Herrire buelteti eta ona egokitzie, eta batez be, urti pasau eta gero merezi izen dau apustu horrek. Zalantzarik gabe. Ze ikasketak bukatu gabe utzi zen dituen ona etortzeagatik, Goenkalera etortzeagatik. Printzipioz ez nun hori pentsatzen, gainera buruan neukan bilekin jarraitzea eta ezin izan azkenen eskolan esan ziaten hori tzala posible. Eta, hasieran baneukan pena puntu hori, ikasketak esan maitzeatik, baina etxera itzultzea, ni... Bai, ez. Bai. Aitxana ez. Eta mana. Aitana eta matxona etortzea berrize. Ez, egia esan eretzat oso xamurra izan zen. Eta naiz inoiz damutu eta naiz damutuko, bestela itzuliko nintzen Madrilera. Hor ikusi dugun agerraldi horretan, denak aritu dira, denok aritu zarete mundial, zalantzari gabe. Leonor, Kubatik arraldera etorri berria den neska gazte bizi-bizia, airosa, oso pozik. Jose Mari, nola ez, halako neskarekin erotu beharrean.
baina Maria Luisa. Ai, Maria Luisa gaixoa. Ura zen emakumearen estuasuna eta egonezina. Eta hortik aurrerako, ikamikak, zeloak, irainak, Jesusen ama. Non ezagutu zenuen, Jose Mari? Jose! Jose, ez. Jose Mari, sekula. Eres mala, una mala mujer, María. Bai, sasiko bat izango duzu. Hori da, bastarda, como tú. María Luisita, espera un momentico. Utzi niri pakean. Ez daukagu guk zer itzeginik. Hobeto esan da, ez dut itzegingo. Nola deitzen diezete bazuek. Hori da, ez dut itzegingo jinetera batekin. Puta zikin elako. Por favor, María Luisita, que la culpa no fue todita mía. Fue una alemana buscatuta zegoen aspaldi. Por lo menos eso me dijo José, ¿no? Hori entzun behar gainera. Hori entzun behar gainera. Zuk ez daukazu lotxanik. Maria Luisa, mesedez, lasaitu zaitez, ez du Hora, merezita. puta! Maria Luisa! Más que puta! Luisa! Normala da. Hombre, zure etxean sartzea ere. Neska gazte bat, pues normala. Eta gero, euskal emakume tradizionalaren ezin ulertua, ezakit, emakume tropikal alai baten aurrean. Hombre. Pentsatzen dut anekdotarik eta izango duzuela, kalean eta Ba, horren gainean, nortasun kontraste horren gainean. Bira, egia esan behar balin badet, garai hartan, jazten ninduten erangatik edo horrela, jende asko ninduen ezautzen kalian. Batzuk esaten ziaten ezautzen ziatela abotxangatik. Itxurangatik baino gehiago. Eta orduan ez dokat horrela anekdota askorik. Gero Donostian ez da inbeste gertatzen, gehiago herrietan eta. Bai, igual herrietara junda ere bai, baina jendea normalean erekin oso atsegin. Jende heldua de bai. Bueno, gizonezkoekin gehien bat, helduek esaten ziaten asko, telebistan zeu ematen nula, kalian aintzala. Hori bai, hori esaten ziaten. Ui, zu telebistan zeu ematen, zuen zeitan da. Aizu eta Kubako azento hori eta non hartu zenuen? Ba, aldez aurretik egina nuen EASoko ederrak beste antzeslan bat, musikal bat, Agurtzan Entxaurragarekin, eta gara jortan Agurtzan ebazebilen goen kaleen aktore zuzendari. Eta jakintzut, musikal horretan egiten nuen venezolana baten papela, orduan jaban neukana, zentu bat landua. Orduan, kubana baten papela egin behartzala jakintzutenean agurrek esan zuen, pues nik ezagutzen duen eska bat, zentu bat landua daukana, eta, behar bada pixkat modifikatuta, pues egin lezakena, eta bueno. Hori daukazu. Ja, tu sabes. Bai, asko esaten dut ez da. Baina mundiala da. Pero Kuban izan zinean, zure kasa, ez uste, ekoiztetxeak bidali nahi zizula, baina... Bai, bueno, ala esan iristen, nik uste, ez nindutela bidali nahi, esaten zutela baietz, baina ninduten bidali. Ba, zubian zinean. Eta nejo nintzen bai. Bueno, ikusi dugu eta alaxe izan zen, sekulako lurrikara izan zen, Leonor Kubanita honen etorrera. Arralde herri txiki eta tradizionala baitzen oso, eta badakizue, Karibetik datozen emakumeak oro, beroak omen, tira kontu labainak, ez da? Ikus ditzagun lehenik eta ondoren solastatuko gara. Bueno, neukera oso traquet, ¿cómo se dice? Traquetxe edo traquetxe. Eso, neukera oso traquetxa. Eguno honor a mi viejo, Gregorio, ni Leonor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Canta horrek, Kubaren arama. Gregorio, nekatzen zarenean esa, ¿me oíste? Nahi duzunean volvemos para la casa, Agur, mi amor, baina gordin darra para otra ocasión, Nahi aldezu nire telefono zenbakia? Coño, arraldeko emakume guztiekin eres tan descarado. ¡Ay, qué bueno, a Paisa! Paisa, bai. Lotxa pixat emateiten, ere burua ikustea. Bueno, hor, jendeak begirik kendu gabe ikusten zuen telesail hori, goen kale, oraindik ere oso audientzia txukunak ditu, orduan ikaragarria izan zen. Baina gero, bitxia da,
zenbait pertsonajeri gertatu zitzaiena, esate baterako Maria Luisari, kalean jendeak kargu hartzen zion, hain geizto, hain ankerra zelako, hain mendekuzalea zelako, sekulakoak esaten zizkigoten, adin batetik aurrerako jendeak bereziki, gero aur bat baitu zuten, Goenkalen, eta jendeak deitu egiten zuen, ume hori Gernikan ikusi dut aurreko baten, eta jakina, ume aktorea Gernikan bizi zen, nola ez zuten ikusiko. Baina jendeak ere sinesten zuen. Ez zuri alakorik ez altzitzaizuan gertatu, norbaitek kargu hartzea, hain harina izateagatik, gizon eskandu bat, gizon eskondu batekin liatzeagatik. Neri ez, baina nire amari bai. Badakizu zer esan zioten nire amari? A todo el mundo nos toca una cruz y a ti te ha tocado esa hija. Jesús. Hola, sí. A todos nos toca una cruz y a ti te ha tocado esa hija. Zuen amagori baina gurutzea handiagorik espaldi madu oso zoriontsu izan. Bai, ala uste denik ere. Baina Eta hor, irudixetan ikusi hau bazean gizonak, modu lizun baten behitzot zuen, ez? Eta zure personajik txarto espanabil, aukizitxun beran kritikak, emakumean irudi harine zabaltze balako edo lako zehozer, nunun irakurri naban. Baina, bueno, dana dala. Zuri behitxutzue, zuk izan dozu, zure bizitza realin olako jartzunik, behitxutzue beste era batera edo... Ez. Leonorren paperean sartu zinenetik, ez zenuen zu galdaketarik somatu, jendeak tratatzeko moduan. Nerekin jendea oso atsegina izan da beti. Nik uste bakarrik behin izan duzala mutil bat, parranda baten, baina nik uste gaina mozkor zebilen eta horrela, eta orduan nahiko graziosillo bat izan zen. Bai, baina, bueno, bestela normalean... Ainuak mila aurpegi ditu eta aian kalean ez da gehiagi ezagutzen duten horietako bat. Olako hiek ardatuekin eta gazte zuten, eta gero berak... Ez da, bakizu ere izan daiteken? Uste oso seria naizela, garrumendu da matiela. Seria. Bai, jende asko, bai, eta bestela galdetu, nire aita ere oso serioa zen. Eta goatzen ez behin Zaldibiakun ginean, Donostin da ez, baina Zaldibiakun ginean goiza zen, taberna bat sartu ginean, biok, eta berak esan zuen, egunon, eta antzeuden guztia parresa zizian. Bai. Ez zuen ez esan, egunon santzun baino. Ja, aurre ikusita zeon, berak zoze parregarria esango zula. Baina Mikel ezan serioa, Mikel bazan. Bazan serioa, ez zan serioa? Ba, etxean, bai. Etxean igual, etxean. Lanian ez. Bueno, norbait despistaturik baldin badabil, hemen aipatzen ari garen hori, Goenkaleko Josemari zari gara noski, eta Edurnek, aita zuen, Edurne, Mikel Garmendiaren alaba da. Jakin dezazuen, gehienok jakingo duzu baina. Bueno, jaun Andreok, gaur Goenkaleko Leonor dugu gurean, Ainhoa Hierbe, eta ikusten duzuenez, baita Leonorren iloba ere, itxaso fikzioan, eta Maria errealitatean batira. Agerraldi batean, izebak iloba ohartarazi zuen, arraldeko gizonezkoen izaeraz eta jarrerez. Alegia, urte batzuk lehenago, Leonorrek berak bizi izandakoa itxasok bizitzea saiestu nahi izan zuen Leonorrek. Hemen gizona serioagoak dira, eta ainaren tratatzen baditu zupuei atuza, Tranquila, nik ez dut ezer nahi beraiekin. Baina oso guapak dira. Egia esan dena gustatzen zaizkit. Me vuelven lokita. Ez dakizu ze posik nagoen. Nondik zatoz? Zerri huitzen esten hau? Maria? Bueno... Haino alosatu egiten da bere burua ikustean, eta zu? Tani zizan hori. Eskerrak denporia pasatu dela. Claro, jo, badirudi urte pila pasadirela ziri, eta hola, Mutz. Zenbat urte izango dira ba? Ze bi asko jota, ozer. Iru bai. Bai. Jo, baina eske haume bada, eta sartu zen, eske, karo, emakume bat, baina haume bada. Hombre. Gaino hilenengo astekoa da, ero. Osa, sautu barri, ginean. Bueno, ekar dezagun gogora oraintxe aipatu dugun gizon eta antzezle handi bat. Berak ekarri zuen gainera, Leonor Kubatik arraldena, Edurneren aitazen azari naiz, Mikel Garmendia ahantzezinaz. Claro, te acuestas tarde y te levantas temprano.
Ohitura kontua da, badakizu. Ez. Gezurretan ari zara. Me estás mintiendo como un vulgar Pinocho. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. A ver, canta horrek, Kubaren arama. Aireporteraino lagunduko dizut. Ez hemen agurtzea nahiago. Ai, ene. Oi. Maria Luisaren aurpegia muturra jarri zuen orduan. Bai, baina Zu erdibiluzik ala ikusi eta bere senarrarekin dantzan, lizunkerian. Lizunkeritan. Urtzilalakoa. Bai, horrelako hitzak egiten ditu. Neskapurtzilao. Tizifreskera. Olako, bai. Bueno, nik uste berak asmatuz ditula irain pila bat, Bai. Ez? Nik ordura arte asko entzun gabean eusken, bintzat. Eta gero zu, Mikelekin lanean, pentsatzen du zure aita bera baino gaztegoa izango dela? Ez. Zuni baino gaztegoa zara, ez? Ez, antzeko parecido. Bai. Edo igual gaztegoa da. Baina itxitxe, zuretzat, pentsatzen dut Inigorekin estena bat grabatzea xamurragoa izango dela, ez dakik Jose Marirekin musu ematean odantzatzea baino, ez, agian? Beitu. Lehenengo aldiz tokatu zintzen, bueno, nik normalen akotazioa... Nire izak eman duen musu bakarra, zurekin izan da. Bai! Ai, ze horrean, eria! Berak nahi zuen, nahi izaten zuen beti, baina beti gazte zuten, alproja paperean, gaizto paperean, barregarri paperean, inoiz ez dandi paperean. Mozkorrarenean. Apostuzale, Lehenengo musua berarekin, nik eneukan irakurria. Akotaziok eta dola, ez ditut askotan irakurtzen, azken finean aldatu egiten digute. Eta ensaioan orduan agurrekin ensaiatzen gendun, eta normalen ensaiotan gauzaiek ez ditugu ensaiatzen. Bueno, zuketan nik bintzatez? Beste batzuk igual bai. Eta Mikelei etorri zitzeten gainera eta nik. Inonek eta agurrek dana ensaiatzezun. Agurrek dana ensaiatzezun. Eta nik eneukan irakurretan nik. Ostras, baina, nola dijo gizon hautan, eta beha aurrea da ni. Eta agurrazkenean, no, baina zertan aiztea, ez dakit beha zertan airan. Muixo eman behar dezutela, eta, bale. Baina oso goxua zan, oso xamurra zan, orduan, ez dakit. Azkenan ez dezu ere horrela bizi, niretzat Mikelekin edo... Eskerrak garai hartan ez zian hainbeste estena erotiko, eta estena oso... Oso zailua zan, Hori izan zan garai hartan ikusi zan gorrena, ez? Bai. Gerora lizondu ziren. Bai. Eta hoi, zemuz, estena horiek? Nik ondo. Bai, niri musu emate asko gustatzen zait. Niri ez behitxuz, niri aspaldiz tostezumon bat eta... Baina ez dedutelako usten. Haizu, ez zara kexatuko, Musuzalea izan baldin bazara, makina bat musuka jarri zaituzte gidoilariek. Bai, eta gainera gehieneko ondo ematen dute musu. Nik ez dakit inor gaizki eman diten musu. Bai, oso pozinago. La leche. Oso pozinago. Bueno, Leon horri ikusi eta, normala, kontrolatu ezineko erran, gorrotoa piztu zen Maria Luisarengan, baina, jakina, Goenkale behin eta berriro kiribiltzen da, bihurritzen da bere baitan, eta azkenean lagun ere egin ziren, elkarrekin bizitzen jartzeraino. Muturreko harreman sakon hauek, aizue, ez aldira fikzioaren eremutik oraindik ere haratago joaten? Ni lanin denbora aurrutik enaziten egon, zean Goenkalen, eta entzuerien nuen, iritsiko zara neska bat, oso brillantea zena, ez da, etorkizun onbilekin dabar. Eta, zaineon, zein moruzko neski etorriko zen, porque, karo, jende berri ez hartu zen da. Eta, azaldu zenien, zein moruzko neski dan. Eta zu, Maria Luisita izango zara. Josek asko hitz egin dizuta. Maria Luisita laboraba. Eta, egun batzuta segituen konturen itzen. Deska, kompleta bat zela. Benetan, Osea, kapazidade handikua memorizatzen, kantuen fenomeno bada, eta gehiena lankide jatorra. Kaixo, mi amor, noiz deitu behar diezu?
jarritzea aldezu ogila egiten, edo zertan aize bain, zerbait ikisten seguro. Ezke da, ipurtargi bat, Osa, ez da gelditzen da. Bueno, agur. Arrazia dauka, Deia zordiot nik. Bai, Kontxu, maite dut nire amatxo bezala. Egia da aspaldi ez diotela otxin eta deitu behar diotela. Lehengun deitxu notzen euk, eta Erroman euela oporretan eta ez dizu sinisten. Gero bueltatu notzen deixe, eta esauzten hainoa ze barri eta ia deitzeko eta aurre kontutxu. Ze maja. Egia esan behitu. Ez que, kriston suerta izan nun, erronka handia da, eta egia da lankidek inposatu egiten dutela, esaten duzu, errespeto handirik espalin badiozu aktore bati, bazoaz, eta nola nahi indare, baina alako maila daukaten aktorekin lan egitea, bazoaz, beldurtuta zoaz lanera, eta alderantzizkoa da, egia esan, zenbat eta aktore hobea izan, ordun dela, eta lankide hobea... Bai, eta humile, jente humile. Bai, nik, bai Kontxukin da, baita Mikelekin da, ikasi dut eta pasatu, batez ere hori gaina, gero, pasatu degula pipa. Bai ensaio gelan, bai zean, eta gero kanpuan de bai. Pasatu degula fenomeno, gero faitan eta Gutzako haritxezin, ez? Eredu garrantzitsuenak momentu hartan, bai, eta egiz esan sekulako suertia euki hau, bai Kontxuaz, bai Jose Ramon Soroizeaz, Loli Astorekaz, eta beste inbat jente astuko jata baina bai. Sekulako suerti euki gendun. Olako eredu keukitxie gure album, bai, Loli Astoreka. Sekulako suertie. Asko ikesi. Goenkalek udazkenean jarraituko du, grabatu beharrekoak demoraldi honi dagokionez grabatu dituzue, baina oraindik emititzen ari dira, eta gero udazkenean itzuliko da Goenkale alegia, Goenkale forever and never. Ia horrela den. Udan, 17. denboraldiaren laburpena izango dugu ikuskai ETV baten, eta guk badugu trailer bat, adi beraz. Eskerrak, zuekin hitz egin dezakedan oraindik. Maila Luis, eta berriz ere lorekin izkeetan. Erotxera eramango zaituzte gaizka bezala. Istiliko nahi, maripurtzila lakua. Mi chica, maripurtzila, un insulto, no? Merenguito dantzazera noa. Giroilari zikin joiek, ja noiz bidaltze ote duten kubara zanpanoi. Ego baratiza! Naroare, oain eba izango deu, kampenato mundon bateo. Testua ikasi biherrian. Ziriak zirigoen kale. Zenbateako ematen duen Goenkalek. Humorezko bat egin beharko litzateke. Mostra horrearen gainean, Alberdanian. Ezagutu alduzu zeure burua hor? Bai, ezagutu den ere burua. Ana, oso ondo. Gu traileraekin tropatu egin gara, baina Ainoak ezagutu dere burua. Lagunok, gaur guk berez, buruz-buruko finalerako sarrera 2 zozkatu behar genituen. Finala, dakizuenez, atzeratu eginda, lehengo astean hemen primeran pasatu genuen oinatz bengoetxearekin, baina enpresek beste erabaki bat hartu dute, azkenean Xalak eta Aimarrek jokatuko dute finala, baina, jakina, ekainaren 30 saiorako, gure denboraldi honetako azken saiorako gordeko ditugu bi sarrera horiek, denok sartuko zarete gainera, zozketa horretan, baina gaur ere ez dugu guk jakina ezer zozkatu gabe geratu nahi, eta datorren astean izango den azken rock festival handi horretarako bi sarrera, bi bono ditugu zuen artean zozkatzeko. Esaguzue, bertan parte hartuko duen talderen baten izena, erresa, eta horrekin ja zozketan sartuko zaituztegu. Facebook edo Twitterreko gure kontuak erabilditzakezue horretarako, eta Facebooken lehenik atsegin dut klikatu behar duzue, eta gero egin zaitezte Anitzeleren jarraitzaile. Sardadila orain, Joana Laseras! Gabon, Joana! Kaixo, Joana! Gaur, testa ingo dugu, baina test berezi bat izango da. Bandu musu bat. Eskerrik asko! Badakizu orduan zergatik ikartzen duguna, ez da? Otarrea bete ogi. Ez.
Gaurkoa da, ez? Bai, eta hauek hartzen dugu jendeak agian ez dakielako, baina zuri asko gustatzen zaizulako ogia, jatea eta egitea ere bai. Eta Kontxuk lehen esan du baita ere, batzutan deitzen zaituela eta ogia egiten ari zara edo, ze gustatzen zaizu ogia egitea? Gustatzen zaitu ogia jatea. Eta orduan bakizu, jatea gustatzen zaigun hori azkenen egitea, ere bai ez dakit, baina gero jane bali maizu. Hartu zazu baten bat neba guztu, kostatu zaigu horren ogi bereziak lortzea, intxaurrak dituzte, txokolatea, pasak, denetarik. Aukeratu baten bat eta esan dezakezula zaigu. Sagarrez egindakoren bat ere bada. Bai, sagarrarekin bat? Eta hau eszenarioarekin adibidez. Oso bereziak dira, eta denak zuretzako. Zure bizio bat orduan ogia jatea da. Bizioak kontrolatzen dituzun emakumea zara, ala tentazioetan erortzen zarenekoa. Bera. Baina ez da ezer, ez? Saiatzen naiz asko kontrolatzen egia, ogia bia gustatzen zaidara, eta paso egiten naizenean, egiten naiz paso, baina tope. Baina normalean ez dut erosten eta saiatzen naiz ez jaten. Gaur jantzazun nahi duzun guztia, gaur orduan tope. Ainhoa, beste gauza jakin dugu zuri buruz eta asko harritu gaituena gainera. Jaioberritan badirudi beste familia baten eskutan utzi zintuela medikuak eta zure aitari alaba eman beharrean seme bat eman ziotela. Esan duzu lehen oso fantasiosa zarela, inoiz fantasiatu ote duzu... Ondo ulertu bat dut, alegia aitari besoetara eman zioten, hauxe da zure alaba, eta txilipitoa zeukan. Nahi gabe, izan zan, nire amak eman zion bi aldiz jaten, bestia bularra, bi aldiz eman zion bestiari. Eta orduan, karo, baina paketitokin zeon jantzita, eta ez zioten ikusi. Eta aitak erantzun, guazen ikustea. Eta jantziak endu ziotenean, hau ez da gurea, hartut egintzun, hau ez da gurea, eta bota zuen darrenean beharrez. Kristona mota zan, Ze sustoa. Galdera zen, zuk esan duzulen fantasiosa zarela, inoiz pentsatu alduzu, inoiz fantasiatu alduzu, nola izango litzateken zure bizitza familia horrekin? Pentsatu izan dut, baina hain pozik nago nire familiarekin, zein da ez dut gehiagik pentsatu nahi izan. Beste familiak ze galdu duen, Nik uste baiez, beste mutil horrek, igual bere familiare hona izango, nahi zartuko. Esan genezake agian horretarako daukazula interpretazioa, ez beste bizitza batzuk, bizitzeko, baina zure familiarekin, ez? Bai. Nire familiarekin eta gero ja hauekin beste bizi batzuk egiten ditut. Irudi batzuk ditugu eta ikusi nahi dugu zer egiteko preste egongo zinateken hau zuk egitearren adibidez, begiratu. Glenn Close da, Sunset Boulevard musikalean, badaki guzturik musikalak asko gustatzen zaizkizula, eta aktore hau ere gustoko duzula, ez? Jo, ze pasada, eske tipada pasada bat. New Yorken egon zara gainera orain, eta hor musikal pilo bat dago? Ez dakit aukerarik izan duzun baten bat ikusteko? Ikusi dut bi espektakulo. Baina egia esan, musikalera ezkera jun. Ez geha jun, batez ere ingeles ez zielako eta juten itzan bilagunekin ez dutelako asko kontrolatzen, eta uzet bera dintzat astuna izango litzatekelako. Ikusi ditugu bi, Blue Man Group, oso ona, musika ere badu, baina ez dute kantatzen. Ez da musikala, bai. Eta gero ikusi dugu Circo del Sol azkena. Pasada bat, horre kantatzen dute eta egiten dute. Pasada bat. Oso gomendagarria egiten. Baina ona datorren bestela New Yorkera joan beharko dugu guk ez ikustera. Etorriko dira. Interpretazio lanetan besteen azalean jartzeko gaitasun handia behar da, eta zuri ezen zaizu ukatu, zure Leonorri denetari gertatu zaio, ez? Ikusi dugu, amnesia, bitan ezkondu, banatu, alaba baitu, hiltzaile susmagarria ere izan da. Etxera eraman aldituzu Leonorren sufrimendu horiek guztiak inoiz? Ez. Inoiz ez. Platotik atera eta badakizu horrekin mozten. Bai. Goenkalen erresa egiten zait. Batzutan, tokatzen zaizkizunean oso estena potenteak eta asko sentitu beharrekoak, igual geratzen naiz tartetxo baten ola edo humor itxarrez edo ola, ez asko asokatu behar detenia, baina nik normalen bere ala mozten etorrekin. Eta ez, etxera, normalen niko goenkale etxera ez dut eramaten. Hainbeste atalen ostean oso ondo ezagutzen dugu Leonor, baina zu nolakoa zara. Printzipioz, kanpotik ikusita ematen du genio txarra, agian baduzula pixka bat. Oso txarra. Eta, bestela nolakoa zara. Esan diate baita ere, sensuala zarela. Hori lankideratik esan dit eta gero berak esango dizu zuri. Bale, hori bestek esan beharko duten, nik hori jastakit. Baina, genio bizikoa ba naiz. Gaur jantzita oso sensual etorri zara, transparentziekin. Gauzagietarako ba naiz nahiko ausarta. Gizonei buruz hitz egiten baldin badugu, Leonor ikusi dugu arraldera altzen denean bere izaera sexualarekin, eta badirudi mundu guztia arraldetarrak harritu zituela erabat. Zuri iruditzen zaizu gure gizonak
oso hotzak direla, pixka sosoak agian direla, Euskal Herriko gizonak. Kalera begira akaso bai, baina nik uste sentitzen dutela, besteek sentitzen duten gauza bera. Denek sentitzen dute antzeko parezido. Nik uste, Gero ja, behaiek ez dute adierazten. Euskal gizonek behar bada ez dute beste gizon batzuk bezain beste adierazten. Baina sentitzu berdin. Eta desio berdinak. Jarraitu gia jaten? Bestela gainera ari da ja lehortzen. Bestela. Gero jango dut. Baina ez du ukitu ere egin zuretzako guztia ukiteko, Baina banatzen dut, Bueno, zure senarra Asier da. Eta nahi duguna jakinda ea nork esan zion batak besteari maite zaitut lehenengo aldiz. Gogoratzen baldin baduzu urte asko daramazu elkarrekin, baina... Ez noiz gogoratzen. Ba, oso gaizki. Esango zenioten, ez da? Bai, askotan. Baina ez igual hainbeste esaten diogu elkarri, ez naizela gogoratzen zenek esango zion, igual Asierrek esango zian. Eta hori bera. Eta bera da gizonezkoa, eta bera, akaso berak esango zian. Ez da. Bera, kalera begira esatei zutena, berari kostatzen zaio asko kalian eskua ematea eta horrela. Baina gero etxean ez da batera hotz. Igual hotza asko pasatzen du lako mendian. Bueno, eta nola pasatuko duen berak musuen estenak ikusten dituenean, zuri asko gainera tokatu zaizkizu, aktorek normalean esaten duzue, beste dozin sekuentzia bezala dela, ez diozuela beste garrantzirik ematen, hori ikusten dugu adibidez, ez? Guk nahi duguna jakinda, izenik ez balin baduzu eman, baina inoiz gogorra egin ote zaizun, gizonezko bat musukatzea fikzioan. Bagian ahoko akiratxak atzera botatzen zintuelako, edo ez zelako atraktiboa zuretzako. Ez dut uste. Igual hasierako musuak edozein aktorerekin badira ez dakizu nola izango dan musua, eta urduritasun normalak. Benetan musu ematen dezunean lehenengo aldiz izaten dezun urduritasun hori, akaso. Baina gero inoiz ez gaizki pasa. Orduan, lankidekin musukatzen duzuenean, elkar musukatzen duzuenean fikzioan, horrek zer egiten dizu, deserosotasuna edo konplizitatea zuen artean? Konplizitatea. Azkenean konplizitatea sortzen du. Nik uste baietz. Ez? Bai. Berak badaki ondo, ez da? Estela. Bueno, asko hitz egin dugu Goenkalen inguruan, baina 2002 urtean, Arantza Iturberen Ai ama antzeslanan egon zinen baitare ikusiko ditugu irudi batzuk. Mirengo Genola eta Pilar Rodríguezekin egin zenuen antzeslana, ez da, ama izatearen zalantzaz, eragozpenez, beldurrez, eta hitz egiten zen, eta nahi duguna jakinda, ze suposatu zuen zuretzako lan honek, nola sentitu zinen antzeslan hau egiten? Izan zen gozada bat. Arantxa Iturbe eta Gurtzane Intxaurraga dira egileak, bilak. Eta agurrek zuzendu zuen. Izan zen gozada bat. Izan zen, emakumeen talde batek egindako lan bat. Eta gainera emakumeen gai baten inguruan. Eta, pila batek hasi nun, zedanak gaina amaxian. Eta horretaz hitz egiten genuen. Pila bat, eta nik aletzen nien, zergatik, Zergatik nahi du emakume batek ama izan. Eta inork etzun erantzuna aurkitzen. Suertatzen zaizulako, baina hori ez da arrazi bat. Eta, diskutitzen genuen pila bat. Izan zen oso lan berezia. Horren inguruan doa, galdera horien inguruan ez zuzen ere, ez? Bai. Eta, niretzat karo nintzen umerik enuen bakarra. Eta orduan, izan zen oso polita dokatu oso eroimen ona. Eta zuri, Ainoa, amatasunaren sentimendu hori edo, non gelditzen zaizu? Urruti, gertu, nola sentitzen duzu? Oso gertu, niri umeak asko gustatzen zaizkit. Bai. Bueno, testa bukatzeko, lehen esan duzu, bidaiak egiten dituzuela Goenkaleko neskek, ez da? Amsterdami buruz zerbait esan duzue, ez askorik, Berlin, eta bar, nora duzu pentsatuta hurrengo bidaia egitea? Ze, Budapest. Bai, Budapest, pero horti. Eta zen bat zoazte? Zortzi guaz. Baina ez dugu esan behar, nora guazen, gero bestela jendea apuntatu ite zaigu. Eta orduan, aurten haitu geha, Amsterdam, ez Budapest. Bueno, gaitek apuntatu nahi bali mazun Budapesta alditzeko. Joana Laseras, esker mila pasan dugun. Zuri, eta hori zuretzako, eskerrik asko. Lagunok, emaztea beste batzuk musukatzen ikusita barre egiten duen gizonak, nahita ez tipo gogorra behar du, ezta? Niri ala iruditzen. Begira, hemen duzue, mendigo izale aparta, goi mailakoa, himalaista zaildua, Edurne pasaban lehen gusinaren espedizioetan, gehien bat horri biltzen dena,
etengabe, eta oraintxe ere, handik etorri berria dena gainera. Asier Izagirrez ari naiz, hain justu ere, Asier Izagirre delako Ainoaren senarra. Edurne. Asierren irudiak esparitu. Asierren irudien zein zeuden. Tonto moduan egon asierren irudien dut. Bueno, bai. Igual ez du ezer esan. Iruitze zait, zu askotan etxean bakarrik ongo zarela bera gabe, bera mendian dagoen bitartean. Zakit, gorra izango da, ez? Naho jende zinguratuta, beti. Orduan jendeak asko zaintzen hau. Beira, hasieran akaso bazan gogorragoa. Azken espediziontan 2 hilabete izan du dira, bera kanpoan egon dala, eta pentsatzen nuen, gaina Goenkale bere ala bukatzen zen, bera junda oso egun gutxitara Goenkale bukatzen zen, eta esaten jo, lanik gabe, Asier gabe, eta azkenen, ez detila sentitzen, azkenen beti egiten ditut plan pila bat, edo, bueno, beste gauza batzuk suertatzen zaizkit, eta beti... Beti denbora falta? Bai, beti nago, bai, gauzak egiten, eta jendeak asko zaintzen nago. Bueno, aitzak eta izotzak hainbeste gogortutako, zaildutako mendigo izaleak, Asier senarrak, onartu ote du gure proposamena, Ainoaz gure saioan hitz ezti batzuk esatearena? Nik mendian Ainoa, nik auzolan egitan ezagutu nun, nik eskaladako teknikarian nintzen orduan, eta liatu benean nik esan nion, hau odolo da makite, hau ez da ligatzeko estrategia bat, mendizaleak nahiko jonkiak era. Eta askotan ez gogoratzen dit, ez zuk esan dako horiek, ez egia da, eske danak gara jonki batzuk, ez? Nik ez dizkio gauza asko kontatzen Ainoari, hango gertatzen diren gauzak edo arrisku munduari nik ez dio kontatzen, ez? Baina, bueno, gero da okerrago bizi dut, gero da gehiago daki, medioak direla, oain gehiago azaltzen dira telebistan. Bitxerikeri bat, behun ginen Peñón de Ifach, hankalpe benido ronduan dagoenan arkaiz bat eskalatzera, 300 metroko pareta bat, da, bueno, izan genuen kriston bronka, eta, bueno, azkenen hori pixka buelta emateko ordua izan zen, ube eskaduta gero, bera jetxe ginera, da jangen nolako mariskada handi bat, guatenez mariskada indurain, orduan indurain irazten ditun turrak, eta, bueno, izan zala azkeneko olako ekintz potentia pareta batian, da geroztikan, ez gara askoz gehiago eskalatzea oso gutxi. Eskalaun baten aita etorri nire gana, eta esan, Asier, ez asko ez enteratzen da, ze pasatzea, nik Ainoa ikusen eta askotan musuka telebistan, eta horiek benetazko musuk izaten dira, Espainiakin eta bigainakin horrela, eta zu ez asko enteratzen da, nik askotan esaten nahizela Euskal Herriko kornudua edo anardura, ez? Nik grazia ematen dit, ez, azken finen asko pasatzen dut horretaz, baina bitxia da ikusita, jendia nola, ez, jolasten duen edo. Bueno, hitz eztirik eta hola ez digu esan, baina natural. Bai, natural, baina ez dakit. Bira, juten danean espediziotara, junda 5 minututara ateratzen da etxetik, eta handik 5 minutura badut mezu bat. Eta orduan pentsatut, poeta badaukat etxean. Kriston mezuk bidatzizkit. Baina etorri orduko, ikusten hauenean ja, akabo. Poeta hori, akabo, nik ez dakit tiranon bat ote daukano, nik ez dakit, zer bestela, gero ja ez dakit esaten. Eta esaten diot, Alegia, zuri bloga beste batek idazten dizu, berari mezuak beste batek. Nik ala uste dut, ala, bai. Bentsa asko dituzue. Eta mendira bueltatuta, batzutan ez duzu pentsatu izan himalagismoa errusiar erruleta dela? Bai, baina nahiago etoriz pentsatu, bestela. Egia esan nien naiz asko enteratzen. Beraiek kanpora juten diranean, lasai egoten banaiz, bada ere ez ditu dalako berriak irakurtzen, ez du telebistarek, ez du jarraitzen espedizioa. Nik bakarrik berarekin hitz egiten da telefonoz, eta beak beti esaten diten ez da ondo dijoala, pues ya está hori sinisten dut eta akabo. Ez alda gogorra Goi mendizale baten emaztearen itxaronaldia? Esate izute, nire itzait hain gogorra, batzutan bai, badira batez ere... Baina ez zara joaten informazioaren bila, edo nahiago duzu ez jakin gauzak? Nahiago dut ez jakin. Edo berak baetik pasatuta gero esaten dizuna bakarrik, nahiago duzu? Bai, nahiago dut hori bakarrik. Nik uste, ez dut inoiz horrela, ez dut konstienteki hori egin, baina gero pentsatzen jartzen aizenean, jendeak aldetzen dit, zen onda biltza irakurriet ez dakit, ze partean daudela eta nik. Ez dakit, eta gero esate, karo, nik ez dakit, ez delako jakin nahi.
ez den nahi. Lasaiago horrela nago. Eta gero, bueno, pues egia da, jende pila batek distraitu egiten hauela. Eta hain maitasunari buruz gabitzela, zein izango zen, ez? Zein ingo zenukezuk maitasunagatik, hau da, aktore lanak utzi eta joango zinoteke zure senarrekin Himalaiara, edo hori espada, ze izan da induzuen gauzarik zoroena maitasunagatik. Nik ez nuke zer egingo maitasunagatik. Ez, hori ez ditzateke... Igual hori bada, baina nik ez dut ulertzen maitasuna, nik nire profesioa utzi eta Himalaiara jutea, hori ez da maitasuna. Hori da kuelge bat, ez? Bai, baina ze gauza zoro, ze gauza zoro egin duzu, ez dakit, maitasunagatik. Igual zeuze, momentu puntual batean edo zer gauza egin dezaket. Bueno, paleta hori go, ez? Bai, adibidez hori, eskalatzera jun, elurretara jun, horrelako txorrada pila bat egin ditu gustatzen ez zaizkidanak. Junaiz eskiatzera, ez dakit. Eskiatzera, esperientzia. Etxezkizu gustatzen gauza horiek, ez? Niri probatzea gustatzen zait, baina adibidez, eskalatzea gehiago. Baina eskiatzea eta horrela, niri hotza elurra, ez zaite zer gustatzen. Baina ez da hotzik pasatzen gaur egon, erropa horiek. Nik hotza pasatzen dut. Baina elurrian egoten da, jauziten da, tardan bustiten da. Bueno, azken minutu hauetan, pixka bat Asier abentureroa zaritu gara, baina ez dezazuela pentsa Ainoak ez duenik abenturero senik, ez, badu, eta bestela begira irudi hauei. Hor paratxutean egin zenuen jauzi, eta orain ikusiko dugu, hor pozik zaude. Oso pozik, oso guan. Zer nolako sentsazioa da? Kristona. Baina paratxuta ireki arteko hori gogorra izango da, ez? Baina ez da ia ezer, da, dira bi segundo, ze irikitzen da bere ala globotxo bat, eta horreki egia eusten zaitu. Gozada bat, pasatu du, pipa. Eta hemen bestea, Kevin, Asier Oruesagasti. Bai, bilok egin genuen salto izan zen, gozada bat, gainean eri tokatu zean, begirale altu hori, handi hori, gozada bat, erabat babestuan, Juan, superra handila zen. Baina erori bazinate, haren babesa alperrek izango zen. Keba, oso profesionalona zen. Gehiago zapalduko zintuen. Eta abenturako grina hori ze, kontagizia huitzen da edo ja genetan dator? Igual pixka kontagiatu zait. Niri gauzak esate izute, niri gauzak probatzea gustatzen zait. Baina gero, behin probatuta gehiagi sufritzen baldin bade, ja gehiago egitea ez zait gustatzen. Jarraitzen baldin bade da maitasunagatik. Datorrela, bai Maria esan? Kontako sufriu zuen adibidez. Ez? Nahi zenuen. Bai. Nahi zenuen. Bueno. Datorrela orain, Inigo Arbitza. ¿Cómo tú estás? ¡Ay, chico! Gabo lagunok, zer non zaude? Ez dakit, ez nahi zen ni emozionatuko gaur. Inigo Arbitza, nondik jo behar duzu gaur, Arbitza jauna? Bueno, gaur jolasti xamar natorkizue, beti bezalaxe. Eta gainera, jolas, ez dakit, polita izango da, ea gustoko duzun, Ainoa, lagunok, solaskideok, atentzioa jarrezazue, arreta jarrezazue, eta orain ikusiko dugun irudi horretan, ea topatzen duzuen gaurko gure guoli partikularra. Guoli. Zera iztoa, zera. Ya está, nik aurkitu dut. Baita nik ere, nunote dago, hor, gure Ainoa Ierbe. Hau da, Ainoak eta neuk elkarrekin urteak pasa genituen Donostiako Orfeoian abesten. Eta zu ere hor zaude. Pastea da guzti. Eta urteak erosteko diruri gabe. Horrein hobeto nago ez da. Horrein orko guapa jabeta. Eta guapa. Hori, argazki edo irudi horiek, kontuan izango dituzu, Anoetan kantatu genuen, 1900 eta 97. urtean, oso urte berriz izan zen. Orfeoiaren mende urte hurrena, gotzazea. Bai, nora ez naiz bagatuko. Eta horretara ez zuten iruditan, nik badakizu zergatik identifikatzen un beti nere burua? Konturatuko zinaten, beti irriparra egiten detenean, pila bat zabaltzen dutela haua, ez? Kantatzerakoan ere bai. Ikusten zian hortz bakarrak nire, zandonako kantatzute, eta nire hortak, Bai. Bueno, badakizu, esatez egiten, maskara, erabili berra, maskara, da zu maskara ederra baugazu entzat, argi dago. Haizu, zenbat urte pasa genituen Orfeoian, zenbat pasadizo, zenbat kontzertu, zenbat gauza, Ainoa? Pila bat.
ez bakarrik kontzertu eta gero Kanpoan. kontzertuatik kanpo egiten genitunak horiek igual interesgarriagoa dira. Oitako bat aukeratu dut kontatzeko, ez dakit zure senarrari gustatuko zaion, badakiz zer esango duan. Asier Bieloskorra ez dela nik argi daukat. Ze Akoruñara joan ginen kantatzera, ez dut argazkia topatu Ainoa, baina goizetan Ainoa eta Asier oetik jekitzen zirenean, mesanotxean ni neu egoten nintzen. Hori egian da. Bueno, mesanotxean ez, gendun Bueno, oearen aurrean. Oean trioa. Bai, oearen aurrean. Argazkia, bagendun argazkia beraketan ikusen politia. Baina argazkia nola agertzen ginen Ainoa? Helduta, hola. Horrela Txoin, hola. Horrela agertzen ginen argazkia, horrela jarrita. Zer gelan, hotelean? Kalean. Agoruñan kalean, ginean bilek oso romantiko, eta hola xatera gendun argazki bat. Eta oso politia zen argazkia, eta ni baneukan emarkatuta hor txeketan. Laguna bakarrik izan gara, besterik ez. Eta horregatik zinean. Alegia, senarren mazteak oean eta Inigoan argazkian. Mesanotxean argazkian. Eta Asierren argazkirik ez gelan. Hori da, eta kalean topatzen duenen Asierrek, beti zu, tartean, oean edo kalean. Bueno, kontuak. Ezkontzako argazkiak eta ez da Inigona mesanotxean. Ez, ezkontzako argazkiak ez dakit ez da non dauden ere. Bueno, kontu, Ainoa kantarina dela argi daukat, ez da bakarra bere familian bere amak ere kantatzen du, 11ko abesbatzen kantatzen du, bera ez dakit hori ere etxerik etorri zaizun gauza den. Segurenik, bai, nire amari kantatzea asko gustatzen zaio. Eta etxean beti garbiketa egiten zuenean, eta, bueno, beti kantatu egiten zuen, eta sukaldean zebilela, orain ere bai, orain beti dago bere musikarekin eta kantatzen. Eta askotan kantatzen gendun etxean, aizpak beraketanik, aita ez da bat ere kantaria. Hori da. Bat ere, ez dauka gainera belarririk, eta ez, nik ez ditu inoiz entzun kantuan. Agudu ezagun ama, sokori, muxa handi bat emetikan. Eta, bueno, Ainoa ere pasio emakumea zarela nik argi daukat, sensuala, eta gaur pasioa aukeratu dut zuretzako. Musika bai, baino musikalak. Alegia, badakit musikalak ere gustoko dituzula, lehen aipatu duzu. Eta gainera, mito bat ekarriko dut gaur hemen mai gainera Romeo eta Julietaren mitoa badakizu. Asko maitatzen duenak, asko sufritzen duela, eta ezinezko maitasuna alegia izan da musikal guztietan, argudio nagusi, ez da? Eta zuri jendea sufritzen ikustea gustatu egiten zaizu, ez da? Hombre, okapideiko epaimaikide izan nintzen, beraz argi geratu da, ez? Maitasuna eta sufrimendua argi daude, horiek direla gure bizitzaren motorea, eta nik orain irudi batzuk jarriko dizkizuet, eta ziur nago argi geratuko zaizuela zertaz ari naizen. West Side Story musikala da, 50ko hamarkadako politia, ez da Ainoa? Gozada bat. Orduan egiten zian olako gauza, gaur egun ez dira? Bai, egiten dira olakoak, nik ez dira ikusten, ez? Hombre, egiten dira, pasatzen da bere garaien aktore horiek oso modan zaudela, ez da? Ja, baina eske orduan egiten zen asko gehiago zinea horrela, ez? Ez da, jende asko eritzaio gustatzen hori, baina nigo atzen naiz, egu berritan gero gaueko programatan ordunetzian egiten Televisión Espainolak ez zuen igual bat egiten zituen gero Ameriketatik ekarretako irudiekin eta horrela, eta beti zuen musikalen gauzak. Egia da. Eta egerian natazion sinkronizadako gauzatxoak, eta ez? Spencer Williams eta olakoak. Gaur egun hori mantxoegia da. Ja, nire gustatzen ziren pila bat, nik geratzen izan telebistan pegatua. Bueno, baina nik jakin badakit Ainoak musika honontaz gain beste batzuk ere gustoko dituela, izan ere ondoren pop ikono bilakatu zen beste musikal bat ere modan jarri zan, eta nik izenburua esan beharrean protagonisten izenak esango dizkizuet, Dani Zuko eta Sandy, zertaz ari naiz? Gris. Crazy for me. Cutest for me. Summer days drifting away to the summer nights. Bueno, neskak alde batetik, gizonak... Bat astenetan hilda, aktoreetako bat. Barrotaren lankidetako bat. Bai, ez dakit izena aurpegia bat ikatuta zeukana. Erdizulatu ez, bai. Ai, beira. Bueno, hemen ere Romeo eta Julietaren mito argi dago, ez? Emakumeak alde batetik, gizonezkoak beste batetik, Travolta, Olivia Newton-John, euren kuadrillak ere elkarmuturka. Azken finean, gauza bera errepikatu egiten da, ez da? Hori formula arrakastatsua izan da. Bai, arrakastatsua. Eta gainera nik uste dut Ainoa zuk hau askotan kantatu eta dantzatu egin duzu, ze duela urte batzuk
boda batetan elkarrekin egon ginen, oinetakoak kendu zenituen, ni Travolta eta zu Olivia Newton-John. Jo, ez nintzen horatzen hori zanik. Beitu, bani joan, gaina, gaur, beitu, zetako idamazkiten. Bueno, ba, orduan zeian zaiagoak. Takoia eta azkenen, ni bakarra izan takoia kendu zituna, ez da? Bueno, zu gotzezeak gero, gonbidatu guztiek zer gauzak esan zizkiguten, eta, bueno, en fin, asier etzegoen, senarra etzegoen. Ez nuen gonbidatu. Ez dakit nola bukatuko nuke. Zer animetan, hemen jarriko dabe. Jarraitu barrikulako, bestela zapeituko. Urrengo boda batetan ingo dugu elkarrekin. Bueno, aurrera jarrituko dugu, zegero Disney ekoiztetxeak ere, formula berari helduzion, eta hain famatua den High School Musical ere, hortxe jarri zuen, eta arrakasta handikoa izan zen. Travolta ordez Troy jarri zuten, saskibaloi taldeko kapitaina, eta Olivia Newton-Johnen ordez, Gabriela. Bueno, Coca-Colaren formulari itxura eduzion. Hortxe beraz, gaztetxoen artean arrakastatsua izan den hori, goazen, pelikula, telesaia, eta... Orain ditu de High School. Hoize, santo egiten. Ni nahiago dut Travoltaren eta beste horiek Ainhoa zu? Bai, askoz ere. Abestiak? Bueno, baina gaur egun hau daude modan, baina... Modan daude, baina plastikozko... Bai, dana berdina da. Soinu guztia iguala da bida. Eta gurean, goazeneko horretan, badakizu zertan ona? Komentarioak egiteko, Badakizu zertan ona gurean? Behintzat, bueno, gurean, Euskal Herriko produktoan, goazenen, abestiak hemen goaziela. Eta gaina oso politia. Bueno, orain ikusiko dugu hori, ea. Bai, esaten nuen, badiru dira azkenean imaginazioa, gogoak, horrekin gauzak ondo ateratzen direla, ezta? Zalantzari gabe. Hau izan zen, ere ustez, egitan, Bai. Bueno, gaztetxoen artean arrakastatsua, goazen telesaia, filmea, pelikula, eta gainera, gaztetxo guzti hauek Ainhoaren eskutik pasatakoak dira, Ainhoa. Zu izan zinen euren aktore zuzendari, ezta? Bai, oso ondo pasan nun, izan zen ere lehenengo esperientzia horretan, eta egia esan danak, beti esaten da, gaztek daukatela burua beste non bait, zaila dala eurekin, ez dakiz zer, ez dutela ezer egiteko gogorik, baterantziz, danak zoketen gogo pila bat, lan egin zuten fenomeno, eta danak ikasteko prest, izan zen oso esperientzien eretzat, polita, aberazgarria eta gaina uste lortu zutela. Eta gauza diren, nik gogoran daukazu asistinean, orfea utzi zenunean, eta aktore lanetan asistinean, zu gazte izanik, lehen aipatu dituzu, zeintzuk laguntza eskaini zizuten, eta orain gauzak alatu, eta orain zuzara laguntza beste gaztetxoei ematen ari dena, Bueno, baina... Naiz eta gazte izanik, orain dizko. Eskerrik asko, bai, gaztea naiz, oraindik. Baina, bueno, bai, beraiek asko zer gazteago ikusten gara horrela, ispiluan begiratzen naizenean beraiekin horrela esatet, ostras, zer du nagoen, baina, bueno. Bueno, hauek guztiak Ainhoa ezagunak eta lagunok ea orain datorrena ere ezaguna duzuen gure Romeoa. Goazengo musikalean desi nintzen. Ostirala, aginetako mina. Taldeko pijana zan, eta, bueno, askok pentsatzen zuten gaiztoa zala, baina esan gaiztoa. Ni bainat nintzen. Bainat zan, iratirekin maite mintzen zan mutil txintxua. Kastinetan kantatu egin behar genuen, dantza ere, eta gero interpretatu. Ni dantzan ibili naiz eta kantatzen baita. Baina interpretatzen, inoiz ez. Nik enekan inoiz esperientzik, telebista munduan, eta niretzako izan zan dana erokei bat bezala, ez? Han sortu zan klima berezi bat, egon zala alde batetikan, gero zuzendariak eta ekipo guztiak oso polit jakintzuela jartzen, eta gero pentsatzet euskal kantu ezagunak eta erabiltziak ere bai tiroia handia ukiko zula. Nik behintzat ez nuen uste hainbeste arrakasta izango zuenik. Lautelatu beti gustatu izan zait.
Ainhoa Ierbe zan gure direktora artistika edo antzerki zuzendaria edo, ez? Kenian Ainhoa Ierbe gurekin egotezan han pasaber genitun ordu guztiak. Denak egon ginen oso pozik berekin. Gainera ezaguna zen, hori ezaguna guretzat, eta hori zan ikusta eta eta oso ondo. Pilo bat maite dugula, eta jarraitzeko horrela, ez aldatzeko inoiz, pertsona izugarria dela, eta hori. Esan bezala, Iñigo Azpitarte eta Ilma Fernandez, goazeneko aktoreak izan ziren, gero Goenkalik fitxatu. Beraz, arrobila ederra hemen daukaguna, ez da, Ainoa? Kristona! Izugarria. Jo, egin gendun kriston kastina, eta esatezu, jo, benetan. Zenba jende dagoen eta zenba gauza egiten dakizkiten. Ze gaur egun, egiten gaztek, badakite kantuan, badakite dantzatzen, dakite gauza pila bat egiten. Jo, eta gaina, dantzan eta ikusi, behar bada hori, nik ez dakit, ne dantzan gustatzen zait, baina egiten den ere kaxa. Baina eurek egiten dituzte gauza batzuk? Ondo dantzatzen du, Osa, nik argi bat ondo baina nere dantzatzen kaxa. du. Baina takoirik gabe hobeto. Takoirik gabe. Iñigo Arbitza, pasa gau naio! Beno, jaunak eta andereok, Ainhoa Ierbe kantaria, ez da oso ezaguna zuetariko askorentzat, badakit, Ainhoaren antzezle izaera nagusitzen zaio kantariaren ari. Ez dakit bada, gaurdanik batek baino gehiago gezote duen iritzi aldatuko, hau entzun ostean. Hau egin beharra, ama! Ainhoa! Lotxatiten naiz izugarri. Baina zergatik? Beitu, lehen ez dugan hain besteko lotxita. Aingeru bezala kantatzen duzu. Bai, aingeru potolo bat bezala. Jo, duela urte batzuk izan un arazo bat, eta izan un, ebakuntza txiki bat, tontakeri bada. Ez, banuen, eta baindik badut beste bat, kiste bat, irude jaiotze zala, eta txikitan gaine egiten ditun kriston garrasik eta horrela, ia, abotsa galdukoten nuen. Bai. Ez, eta baina ez duen galtzen. Beti izan dut oso abotsa handia, eta Inigorekin Alfoian kantatzen nuenan, askotan sanik esaten zian isiltzeko. Edo mutien saiera pasatzeko. Bai. Bueno, beti hola, eta azkenen, kiste hori aterazitzen eta egintzaten ebankuntza bat. Ordundik hartu diot sekulako bildurra kantatzeari. Bai. Jarraitzen duzu, ezkontzetan eta bai, egiten dut, baina erronka moduan esaten, Aino, aurrein behazu. Eta ez, baina kosta bitezek, bildurra hartu diot. Eta ezkontzetan eta jarraitzen duzu, badakit Inigorekin eta garai batean, Inigo ja ez omen David, zutatzeka bai. Bai, larumatuntan banejoa batera. Eta batzutan gertatu izan da, jendeak zu ezagutu eta ezkon berria ikusi beharrean zuri behida otea. Baja, eta batzutan bakizu zer, apaisak eta dana esan du. Bai. Baten esan du. Eta txalo bat orain, Ainhoa Ierberi hor dagoen, Leonor da, ez dautuko ezue bat, ai ama, hau ez da posible. Bai, maja, hori nahiko lotxagarria da. Bueno, kantari aparta da benetan, Ainhoa, bai horixe, eta Donostiako Orfeoi famatuarekin, ospetsuarekin munduan barna ibilia. Entzungo alditugu pixka-pixkatxo bat, Beethovenen 9. sinfonia besten. Bueno, hor, beste Ainhoa bat zen. Bai. Ainhoa Ierbez gain, Ainhoa Arteta. Badaukat argazki bat, Ainhoa Artetarekin Trabiatan, egin gendun Donostin Trabiata. Bai. Eta badaukat argazki bat... Hori jakin bagenu, erakutsiko genuen. Bada gaina, horrelako jantzi batekin, peluka batekin oso polita. Eta ni Ainhoa Arteta, eta gero beste lagun bat Josu. Eta Josuk ikusitzenen argazkien esan zuen, zer da? Ainhoa Arteta y Ainhoa Latetas. Eskalako titik hemen gainean. Askotan... Nik ezak izertan
Aurreko kontatzituten gaza. Seriotasun pixka bat hartzueko. Askotan berbaio, baina ez duzu inoz kontaunan, ze zelako esperientzi izen zan Orfeoiku, zenbat urtego zinen? Urte de pasatu nitun. Eta, badaukat sentsazioa, ni beti izan du naizela la niña mimada ilatoki guztitan, eta Orfeoian ere bai, esate izut, sanik batzutan esaten zian isiltzeko tola, baina sanik badauka bere karakterra, Zeinek barkatu? Sani da zuzendaria. Jose Antonio Sainz Alfaro, baina guk esaten genion Sani. Eta, jendeari egiten zion herrita asko eta horrela, eta niri baita, baina niri egiten zidan kariño askoz, gero egiten ziten parre. Así que, ez dakit, niko horimen oso ona daukat, oso lagun honak egin ditzen eta oso ondo. Nola zen, Ainhoa Arteta eta... Ainhoa argazki honek. Argazki honek. Ezkerreko hile da, Ainhoa Arteta. ¡Qué fuerte! ¡Oye, Isanda! Izana, Itxo, baina zentzea. Egia esan, ondo goian zenituen, Ondo goian zenituen. Morez daudena, Morez dauna. Ni arroxitana, bai. Ainhoa, gero, EASO ederrak taldean ibili zineten, denak neska gazteak. Ainhoa eta hainbat lagun, zema zineten taldean? Ez dakit, 10 neska eta gero mutil bat, ugore bat zen. Mutil bat ere zen. Eta nesken artean norbaiten izenik edo gogoratzen alduzu? Danakin, akordatzen naiz. Gotzone, Asun, Araiz... Araiz? Araiz. Araiz Zubimendi. Araiz Zubimendi, hau alda. Kaixo, Ainhoa. Bueno, ez dakit gogoratuko zean, baina Madrila etorri nintzenean, nik ez dut inoiz aztuko zure eskuzabaltasuna. Zure etxean hartu ninduzun, eta hilabete inguru egon ginean beste lagun batetan zure etxean, Donostiako Orfeoian abesten genuen zenbait lagun etorri ginean. Antzokiko froga batzuk egitera. Lasai abestu genuen, eta ez dut inoiz aztuko, nola, nik nire aria ukatu nuen, eta ondoren zuk abestu behartzen nuen, epaimailekoei hasi zinen esaten. Ke bien, Araiz, ke bien has cantado. Ez dakik godatuko zean, Araiz, ze ondo abestu dezun, ezta? Zure frogaz arduratu beharrean, zirudien nire frogaz gehiago arduratzen zinela, ez? Anabel Aldalurrek eta zuk, nire 25. urtebeterako fiesta sorpresa edo antolatu zenutela, eta, nik gaina sorpresa izan zela, nik ideiarik ere nuela, eta, ez dut inoiz aztuko festa hura, aukera hau eman didatenez, aprobetxatu nahiko nuke, zuk bere denboran ere eman zenidan bezala, nik zuri ere sorpresa emateko, eta hori, musu handi eta bezarkada bero bat bidaltzen dizut, Madriletik. Araizen eskontzan kendu nituen zapatak dantzatzeko. Araizen eskontzan izan zen. Ze guapa dagoen, Zu ere, oso guapa dagoen. Zu ere. Bai, berdin du. Eta ze ondo egin zuen, eta... Bai, eta ez dezute orain entzun, orain kantatzen du, orduan baina asko zero beto esagerazio bat. Bueno, pixka bat onkitu zaitu Araizek. Bai. Orain beste erabateko emozioetara pasatuko zara. Orain datorren eropuska honekin. Mikel Elizegi! Mikel Elizegi! Eta ni? Nizune bazu ez zutik nabazu baita. Ni zutik ere bai. Bueno, zeinak aurko Mikilik satala. Ojo al Cristo. Ojo. Zure iritzia, jakin nahi dut. Nola ikusten nauzu, itxuraz? Beitu, buelta eskarrango dut. Izugarri. Zerotik 10 10 terdi. Osongi, zerotik 10 terdi. Nerea, zuk neri? Nerea? Edurne. Edurne, barkatu. Nervioak dira. Ez, nerea, nere, modu... Zenbat, zerotik 10? 8. 8, ongi dago.
Maia. 8:30. Bueno, zurekin geratzen, Samar, bale. Inigorena ez altza egin porta. Inigo, bota ikere. Bueno, Egi esan, obel lehurrek, ginago gezurra esan. Nerekin gelitiko hobetu da. leke baina ondoago. Ondo, bat esan edo puntuazioa. Baina gutxio, Sei txerdi da. Hori bizta txarra da. Oso txarra, lasai. Mundu guztik pentsatuko lo. Nola de Montre lortu Mikel Elizegi horrelako gorputza. Jakin nahi alduzu. Hortxe asuntua. Eguraldi hon hasi da eta arropa pixka bat erosi barko dio, Guapo bateko. Elegantea, bai, bebe. Josu, desastrea. Ostra. Josus, no está posible. Zer egin barko dut, no está posible autoripa. Oain bai, Mikel berri bat jaioko da, tope. Sekule egin alduk zerbait gorputza zaintzeko? Niko hainez. Ondo jan, berdura. Berdura asko? Berdura asko, potajia. Potajia ere ez da txarra? Aragia gutxi. Bai, arraia Arraiare pixkat, bai. Jengibre pixka botako jo, hau, grasak entzeko da ona izaten omen da. Apilo pixka bate botako jo, kolesterol, kartutxera, dena, akitatzen duka. Gizentzeko ze ez da jan behar? Gozo gauzia, asko, la behar da, noski. Gozokiak eta ez da jan behar? Ez da jan behar. Berdura asko? Noski hori bai. Aragi hau arraina, ze jan behar da? Biletatik anik. Baina ez duzu sekulan dietaren bat egin? Ez, egunero gimnasia. Egunero gimnasia? 3 ordu. Ez da txarra egunero, Egunero? 6 eta laurdenetik, 9 eta laurden arte. Obsesionatu ni pisukin, keba. Este eta... Ostras, posible da? Este posible? Este posible! Hau etxeok ongi! Eta parrandak eta horrelako gozak hori ez da ona dietaren zat. Ez, hori ez. Alkola gutxi. Gero txupito bat batzutan edan, eta hori importantia da ere bai, jo. Txupito ere gindarre ematen du. Hori da bai, digestioa ondo egiteko. Oidek digestioa importantea da. Hori importantea da. Eta hau mantentzeko zer egiten duk ba? Jan. Hoiz eta kilo batzuk gehiago hartzen dituzunean zer egiten duzu? Hau eitxi? Kremaiera! Hoxe ba! Ala, sesi bardeuna, ala, ongi itaka pasiatzen. Eun pausu minutuko, ordu erdi batean, 300 pausu, ongi zeok, 0,05 kaloria pausu batean, guztira, 150 kaloria. 150 kaloria? Gutxi duk hori, zerbait egin mardetzei bat emarte, pega eurra lizaki! Jeronimo, arratsaldeon. Leku berren gaude, espagin hemen zarautzen. Haizu, udara, honea, operazion bikini. Jende asko etortzen alda honea? Bai, jente desente dabil, uda begira, zuk esan dezen zela, operazion bikini egitea, Erraxe alda kilo batzuk ustea? Bueno, zaindu egin behar da pixka bat, janarekin eta kirola egin. Haizu, nik zerbait egin nahi dut, erakutsiko aldiak? Bai, pasa, venga, bazo Azkenen sakrifizio pixka batekin gauzak lortu iken diela. Ya lo creo, bai. Guapo. Guapo, Elizegi. Guapo zaude. Erraza da. Gimnasia pixka bat horrak jartzeko. Egun bakar batean hori xerrotu zen du. Egun bakar batean. Ni gimnasio horretako beharra auker. Zu dietaren bat zerbait egiten duzu, Ainoa. Nere bizitza dieta da. Nere bizitza dana dieta bada. Zu argala zaude. Ba, izkerrik asko. Eta ogi horrek ez aldu gizentzen edo? Asko, jaten badin badezu bai. Bai, benetan, batzuk ez dute baiet, beste batzuk ez ez. Ba, nire kasuan nik uste baiet. Elizegi okina eta gozogina da. Eta ikusten duzu? Bai. Operazion bikiniarkin hau. Profilatikoak ez, profiterolak egiten ditu. Profiterolak. Ioituta, profilaktikokin lan egitea, baina gu profiterolak egiten dio, Xavier. Haizu, eta zure soprano ahotsari ongi alde torkioke, ez dakit adibidez, 10 kilo hartzea.
edo hori mito hutsa da? Hori mitoa da. Bai? Hori ez da egie, bai. Ez da egia, horrela egiteko ez da behar Ez da behar. Elizegi, aio! Banu, bueno, gimnasia noa! Aio, guapusina! Honi, negun bakar batean olaxe, jartzeare, ez da gaizki. Bueno, Ainhoa Aierberi buruzko hainbat kontu aletu ditugu, jada denak aipatzeko denak aletzeko astirik ez, hain da zabala neska honen lan eremua, baina antzerkia aipatu nahi dut, hori aipatu gabe ez dezake gutxi hainbat obratan ari izan zara, Ainhoa, eta orain bertan ere badiar duzu bakarren batean, ala? Orain ja, beira, krisialdia dela eta bagenitu norpare bat, baina zintzilik geratu dira. Momentu honetan, proiektuak baditugu buruan, baina ja ez dago emanaldirik, atzera bota dituzte, bai. Bueno, momentuz ez dago antzerkixe krisi zen, telebistan beguke nahi genduken bieraina ez, zini ez esango zut. Lanbide honetan hasi nahi daben gazte bati ze esango zeuntzeke. Formakuntza on bat izateaz gain polivalent izen bidabela zure moduen? Nik uste baietz, eta gero eta gehiago, ze ikusten dezu, ateratzen diren produktu horiek eta musikalak direnak eta hoi dana, zenbat eta gauza gehiago egin eta ondo egiten baldin baituzu gainera aukera gehiago daukazu. Bai. Bai. Eta gero horri lotuta, zea holko mungo zeno, oin azpia nahi dauen gazte bateri hau da. Lanin, eta gero ikasi eta lanin. Ahi ez urrezaden egon zinen, ikasten, eta... Nik uste eta hasten dela beti, ikasi eta hasten dela, ez? Egia da, aukerak izaten direla, naiz eta ez ikasi, lanbide honetan aukera batzuk izaten direla gaztetan, umeak behar izaten direlako, edo nerabeak behar izaten direlako, eta orduan horrela, baldin badikoa zure bizitza fenomeno, baina hori ere ez da ohikoena. Benetan hori baldin badokazu gustoko, prepatu zaitez horretarako, ez? Bueno, zinegameagintzan ere, laburmetraietako protagonista izana dugu, hainbat aldiz, Ainhoa. Aski laburmetraia ilunetan hori bai. ¿Está en casa? No, se marchó. Lleva varios días sin aparecer por el trabajo. ¿Quieres pasar? Estaba a punto de cenar. Bueno, vale. ¿Te apetece comer algo? He cocinado para dos. La costumbre. Tiene muy buena pinta. Klaus Grotenen lana zen hori. Bai, algo para descongelar. Algo para descongelar. Zer jantzen duten hor? Zerria, nere maitalea eta bere gizona. Maitalea eta gizona jantzen dituzten. Bueno, nere maitalea zana bere gizona zan. Eta jan egin zenuten. Eta, bai, bueno, nik enekin, ni pentsatzen hon zerria zala. Zuk zerria zela uste zenuen. Berak hori zantzidan. Eta bera gauza bera pentsatzen zuen, ez da zerri bat zela. Bai, hoxe da. Harrapatu gintun eta... Eta hemen beste laburmetraia, hau Dientes de Leche da. Bai, Klausekin ere bai. Hau ere Klausekin grabatua. No se sabe muy bien. Algunos dicen que con ellos hace Eta joyas y zergatik, otros que los alaxe egokitu da, laburmetraiak hain tetrikoak izatea, hain ilunak. Bai, nik uste Klausi horrelako gauzak egitea gustatzen zaio, eta egia esan, langile fina da tipoa, Baina, bueno, berak dauka, eta gero bera da xamurra goxoa eta hola, eta ez dizu jotzen esatezu, baina paisea. Igual itxuraz eta horrela, bai, jazten da beltze ez eta hola, eta iztu, baina gero bera ez da hola. Oso jatorra da, eta oso gertukoa eta hola, baina pelikulak eta gustatzen zaizkio holakoak. Eta hori egiten du. Pare bat edo hiru egiten duzen, ez? Klauseaz. Bai, eta gero pasatu zidan berak idatzitako gidoi bat luzemetrai baterako, eta jaetzan zea horrena, jaetzan hain iluna. Bazan oso gauza polit bat, hori xamurra. Eta ez du egin, pena badan, pentsatzen dut izango dela diru laguntzik igual ez duelako izango, baina oso gauza politia zokan. Bueno, bukatzeko gaur ez ustekoak bat baino gehiago eman dizkizugu. Bai. Nik uste gauzako isoak ere izan direla, bat baino gehiago. Bueno, azken ez usteko bat ere badugu, hau ere oso lagun nina kutxuna duzu, eta zerbait esan nahi izan dizu. Ainhoa, da oso neska alaia. Emakume alaia, oso alaia. Ezagutzen dudan personarik entusiastarena dela. Aurre egiten dio gauzei, arazoei, ilusioarekin. Hori kutsatu egiten da gainera, ondo dago, bere laguna izatea alde hortatik. Nik asko maite dut eta pentsatzen dut berak nire bai. Asko maite nahuela, oso lagun bina gara. Eta azken aldian gonen gehiago.
Egia esan asko maite dugu elkar. Pozten hau zenean dena ondo dijoala jakiteak. Ze gurean... Atzerkia ikustera joan, edo zinera, edo hitz egin. Normalean hori izaten da. Eta bidaiak egin ere, bai? Bai, iaz lehenengo aldiz ginen Berlinea, eta aurten Amsterdama joan gera. Eta beti izaten dira oso bidai elikagarriak esango nukenik. Zortzi neska joaten gera. Iaz okurretu zitzaigun, hasieran lau izan behar ginen, edo, en fin, elkartzen joantzan jendea, eta azkenean 8 neska, eta 8 neska oso diferente gainera, gure artean, oso diferenteak. Bueno, Amsterdamen gertatu zitzaigun, azartu ginela goizean, nik uste lo geundelako, oraindik, en fin, ni bai bentsat. Eta nik gauza bat esan nun, berak gaizki ulertu, en fin, hori gaizki ulertu bat, eta, bueno, azartu ginen. Inspiratu egiten diote elefante trompa goraka daukatenek. Eta orduan, denda batera joan, eta aurkitu nun nolako elefante txiki bat, trompa goraka daukana. Baina berak esan behar du non daraman. Hori nik ezin dut esan. Eta gaur ez da makit! Non elefante trompa gora non daramaztu? Bueno, Tesa, barkatu. Tesa basko maite dut eta egia da, eta ja berde jartzen hasi zait. Hemen. Baina gaur izan da niretzat arratsalde kaotiko bat. Bularrean? Bai? Ainhoa, las tetas, berriz ere. Bestela oso zaila da eramaten, bestela eraman behar dezu giztan. Eta, guk gauzak altzen ditugu bizta, ez, kenduta jarri. Erastunekin eta pasatu izan zait, baina, bueno, erastunak gustatzen zaizki, baina lepoan gauzak ez zaizkitain beste gustatzen. Eta Patrikak beti ez da mazkigu. Eta orduan nunera, niretzat, suerte ematen dit, eta gaina bere opari bada, eta energia, eta beti hemen, oporruraldi guztian hemen egiten, berde jartzen hasi zait. Dizut, beste leku bat oraindik ere celebreagoa, okurritu zaigula. Elefantea gora begira, trompa gora begira, eta... favorez! Iñigok eta biok pentsatu dugu horregatik bizida emakume hau hain pozik. Bueno, lehen ikusentzuleok esan dizuegu, buruzburuko finala uztailaren 3 izango denez, gure denboraldi honetako azken saioan, ekainaren 30 saioan zozkatuko ditugula Aimar eta Xalaen arteko finalerako sarrerak, baina azkena rock festivalerako 2 sarrera, 2 bono zozkatu ditugu gaur, eta irabazlea, hementxe agertuko da berehala, Nuria, hau Facebookeko kontua izen horrekin daukan honbait, Nuria jo misma da, Nuria zuzeu. Zorionak! Datorren astean musikazaleontzat beste aukera bikain bat, beste 2 bono zozkatuko ditugu, BBK Live jaialdi handi horretarako 2 sarrera, Facebook eta Twitter bidez esango dizuegu, zer egin behar duzuen sarrera horiek lortzeko. Beno, eta ja bukatzen ari garenez, esango dizuet, aurreratuko dizuet, datorren astean, gonbidatua bakarra ez dugula izango, gaurzuk 2 kadina egin duzu lan, Ainhoa, bai. Datorren astean bikote bat izango dugu, Euskal Teleuskadi taldeak sekulako lana egin du giroan, eta orain, turraen esperoan gaudela, Miguel Madariaga eta Igor González de Galdeano, biak hementxe izango ditugu. Eta haientzat galderak bidaltzen dizkiguzuen onartean ere, zozketa egingo dugu zuek ere, sartuko zaituztegu zozketa horretan. Bukatzeko, Ainhoa, oparitxo bat, badugu zuretzat, eskuz egina, ogiak egiteko errezeta. Eskerrik asko! Mil esker, egitan. Ez horregatik. Zuri gaur gugana etortzeagatik. Bueno, eskerrik asko zuei, Maria, Iñigo eta Edurne. Eskerrik asko oñatitik etorri zaigun publikoari. Eskerrik asko zuei beti horregoten zaretenoi ikusentzulei datorren ostegunean Miguel Madariaga eta Igor González de Galdeano. Ainhoa Hierbe, eskerrik asko zuri, ondo izan. Eskerrik asko.